Gaurko bigarren hizlaria Miren Azkarate dugu, hizkuntzalaria, euskaltzaina, hezkuntza, filosofia eta antropologia fakultateko irakaslea, beste zenbait gauzen artean, eta ekarri duen hitzaldia Joxe Azurmendi Euskara Batuaren bilbe eta irazki da. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko lehenik bai filosofia saileko arduradunei eta bai jakineko arduradunei hemen kongresu honetan parte hartzeko eta hitza hartzeko aukera eman didazuelako. Eta zorionak eta eskerrik asko EHUri, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta jakineko lagunei kongresu hau antolatzeagatik. Aukera paregabea iruditzen zait Joxe Azurmendiren lan oparoaz eztabaidatzeko, hobeto ezagutzeko, hoietan sakontzeko eta batez ere gazteak horretan murgiltzeko. Lehen aipatu dut arratsaldeko ekitaldia hasi aurretik transmisioaren arazoak batzutan kezkaz bizitzen ditugula, horrelako ekitaldiek katedra sortu izanak balio dute orain ezagutzen dugun Joxe Azurmendi gero ere ezagutzen jarraitu dezaten. Hemen aipatu da dagoeneko zenbateraino izan da oparoa Joxe Azurmendiren lana, eta oparotasun horren artetik ez dut uste gehiegi harrituko zaretenik euskararekin lotutako edukiak hartzen baditut izpide, euskarari oroar, baina baita Euskara Batuari dagozkionak ere. Etzarete harrituko halaber, argi uzten badut hasieratik, liburu eta artikulu batzuk baino ezingo ditudala aipatu hitzaldi honetan, eta prestatuta dudanaren erdia segurutik aipatu ahal izango dut. Joxe Azurmendik Euskara Batuari egin dion ekarpena erakusteko egin dudan hautaketan asmatu izan espero dut. Euskal Herriko Unibertsitateak Euskaltzaindiari urrezko domina eman zionean, mendeurreko goiburua hartu nuen neure goresmen hitzen abiaburu. 100 urte euskara ehuntzen. Zehazki, ehundu aditzaren esanahia, ehuna moldatzea hartu nuen abiaburu. Izan ere, bi motatako ariak behar dira, hor ikusten duzuen bezala, ekintza horretarako. Irazkiko ari multzoa, hau da, elkarren paralelo goitik behera, beraz hor gorriz eta bat zenbakiarekin ikusten duzuena, horrela ezartzen den arien multzoa, eta bilbekoa edo zeharkako arien multzoa. Beste hitz batzuekin esan da elkarlana. Eta elkarlan horixe azpimarratu zuen Euskaltzainburuak ekitaldi hartan eta mendeurrenaren amaiereko ekitaldian. Euskal Herriko gizarte eragileekin batera jardu behar dugu ahalik eta modu zabalenean mendeurrenean egin dugun bezala. Gizarte eragile horiek hartu nituen orduan Euskaltzaindiarekin batera irazkiko ari multzotzat. Eta eragile horietan txertatuko dut Joxe Azurmendiren lana, eta bide batez, eta hori irekiera ekitaldian ere aipatu da, taldean egindako lana eta jakin taldeak egindako lana. Eta zein dira bilbeko ariak? Euskaltzaindia sortzeko bere lana aurrera eramateko garai bakoitzean giro egokia sortu duten eragile eta erakundeak. Eta arimultzo baten artetik beste arimultzo hau igaroaraziz ehundu da euskara mende batean zehar. Hitzaile gogoan izanik eman diot izenburua gaurko hitzaldiari. Beraz, saiatuko naiz argitzen, zergatik ikusten dudan nik Joxe Azurmendi euskararen eta Euskara Batuaren bilbe eta irazki. Zein izan den bilbe lana eta zein irazki lana. Eta lehenik, hor ikusten duzuen aipamen horretatik abiatuko naiz. Joxe Azurmendik berak idatzitakoa da zer dugu horixeren kontra liburuan. Eta gero, astirik baldin badago behintzat arituko naiz gehiago liburu horretaz. Autorea ez da euskaldun, euskaltzale, abertzale, irakurtzale eta idazle bat besterik. Hori besterik ez. Eta euskaldun, euskaltzale, abertzale, irakurtzale eta idazle horrek euskararen alde, bilbe eta irazki zer egin duen zenbait, ez dakit, ohar behintzat edo gogoeta egiten saiatuko naiz.
Horretarako utziko didazue neure lanbidera edo neure ikasketetara ekartzen kontu hauek, eta badakit hemen zaudetenon, eta gaur orain arte entzun dugunearen eta bihar entzungo duzuenetik urrun samarri biliko naizela, baina tira. Estandarizazioaz hitz egiten denean, hizkuntza baten estandarizazioaz, oso klasikoa da Einar Hauenen soziolinguistaren eskema aipatzea eta horretatik abiatzea. Estandarizazioak esaten du 4 fase ditu, 2 estatus plangintzari dagozkio, hau da, hizkuntza bera gizartean zabaltzeari, gizartearen ikuspegitik, eta besteak korpus plangintzari dagokio, hau da, hizkuntza bera bere barnetik lantzeari. Eta fase horiek lehena hautatzea da, 2. kodetzea, 3. implementazioa, eta 4. elaborazioa. Berehala ikusiko dituzue definizioak. Eta estatus plangintzari, hau da, gizarteari dagozkion lan horiek dira bilbearen sail horretan sartuko nituzkenak, eta kodetzea eta elaborazioa hizkuntza bera lantzeari dagozkionak irazkiaren artean sartuko nituzkenak. Zer da hautatzea? Hizkuntza aldaera bat edo aldaera multzo jakin bat estandarizazioa egiteko oinarri gisa hobestea. Eta ikusiko dugu horretaz zerbait gogoetaren bat badagoela Joxe Azurmendiren lanetan. Kodetzea aldaera estandarra finkatzeko arauak ezartzea. Eta arau horiek izaten dira grafizazioa da ortografia, gramatikalizazioa, morfologia, sintaxia, aditza, eta lexikalizazioa hau da hitz ondarea, hiztegiak. Implementazioa da 3. fasea, hizkuntzaren barietate edo aldaera estandar hori kodetu denean, biztanlerian edatzea, gehienetan hezkuntzaren bidez, edo askotan behintzat hezkuntzaren bidez, eta komunikazio formalaren esparrura eramatea. Eta azkenik elaborazioa da, azken fasea, aldaera estandar arautua eguneratzea, aberastea, eta komunikazio funtzio guztietarako baliagarri egitea. Beraz, 4 esparru horietan saiatuko naiz kokatzen Joxe Azurmendiren zenbait artikulu eta gogoeta. Hautatzeari dagokionez, badu artikulu bat Euskal Akademiaren urrezko esteguetan izenekoa, anaitasunan 1978an idatzitakoa, eta artikulu horretan Gipuzkoerak zenbaterainoko abantaila duen batasunaren oinarri izateko, garai hartan oraindik Gipuzkerak izan behar zuen oinarri, euskalkien arteko batasun moduko bat izan behar zen, ze aldaera hartu behar zen oinarri eztabaida horretan zegoen, eta berak idazten du, ni konforme nago euskerearen batasuna, eta kuriosoa da anaitasunan idazten duenean badu bizkaierazko joera nabarmena, ni konforme nago euskerearen batasune euskalkidanak saltsa baten nahastatuz egiterik ez dagoala esaten deuskuenean. Euskal aditzak esate baterako nahaste gitxitarago moduak eskineko leuskiguz. Honetan, euskaltzendiak erabaki beharko deusku nora jo. Egia esan, daoneko 78an eta Arantzazuko biltzarraren aurretik, daoneko egin samarturik dauke idazleak eurape batasuna. Euskerearen batasunak badaukoz ba idazteak berak ekarri deutsozan oinarri on batzuk. Idazleak eta ez euskaltzaindiak egin beharko dabe batasuna beste gauza askotan. Hau da, idazleak osotu beharko dabe batasuna. Horrari da esku altxa eta esanaz lan honetan gu ere euskaltzaindia bai, baina gu ere bagaude. Eta bada bigarren artikulu bat, Gipuzkera bai, Lapurtera ere bai, Zeruko Argian batasuneko lanak abiatu handik urte gutxitara idatzitakoa, badirudi Lapurtera modernoak kontuan eduki beharreko posibilitateak eskaintzen dizkiola euskerari, Gipuzkerarenak ukatu gabe, euskara aberasten dutenak, aditzari buruz batipat. Zergatik ez ditu euskara batu batek Lapurteraren posibilitate horiek jaso behar Gipuzkeraren osatzaile bezala? Guk ez genuke nahi laboratorioko hizkuntzarik, hizkuntza abstrakturik, ez da euskararen behar baino gehiagoko erredukziorik euskalki bakar batera, baina bai, herri bati dagozkio neurrian, posibilitate biziez jantzitako hizkuntza. Beraz, hor badago hautatzeari dagokionez gogoeta bat argi asko plazaratua.
Kodetzeari dagokionez, badago artikulu zoragarri bat hizkuntza ereduaren eztabaida jakinlarien bilerak jakinen 2007an argitaratutakoa, honetaz puntu batean baino gehiagotan aipatuko dudana, eta benetan merezi duena ikusteko orduan hasieratik zein zen jakin taldeko giroa, nolakoak ziren eztabaidak, zein izan den ekarpena, zein metodologiarekin jokatu zuten, eta oso kuriosoa, Joseba Intxaustiren ibilbidean esate baterako, nolako aldaketa gertatu zen, hasieran horixe zale eta horixen jarraitzaile ziren jakinlari haiek, nola bukatu zuten azkenean horixeren gandik urrunduta 4-5 urteren buruan. Baina, kodetzeari dagokionez, garbi asko esaten du Jose Azurmendik, euskara idatziaren batasun eta normalizazioari ekin zaio aldizkarian denek erabiliko duten ortografia eta idazkera batzeari. Eta esaten du, hasieratik jakin sortu denean euskara normalizatu gabe dago. Euskaltzaindiak bere burua antolatzen dauka oraindik nahikoa lan, eta jakinlariak euskaran autodidaktak dira gehien bat. Eta horregatik hasi dira, hasieratik batasunari eta normalizazioari ekin diote. Lehen bilera honetan, hainbat arau erabaki da. Nola idatzi aldizkarian bait, ez aditz aurrean, enuke etzegoen. Izen propio arrotzen grafia, hitz tekniko arrunten grafia, filosofia, fisika, eferekin, PH gabe. Izen nagusia eta atzizkia apostrofos bereiztea, eta bar. Arau hauek jakinen barruan agitzen zuten. Honek ez du esan nahi, euskara kontutan legeak emateko eskubidea geure ganatu dugunik, gu ez gera inor legerik emateko, baina batasun handiagorik ez dagoen bitartean, ahalik eta gehienak honela idaztea on haundia dana, aizkorri baino haundiagoko egia da hori. Eta horrelako lanek, eta bide honetatik gero Baionan 74an hartutako, Baionako biltzarrean idazleek hartutako erabakiek, eraman zuten azken batean 78ko kongresuan Euskaltzaindia abiatu zuen bidea abiatzera. 3. fasean, implementazioan, orain bertan irakurri dizuedan parte honetan, zer erabaki zuten jakinen bertan nola idatziko zuten, bait ez eta abar, eta aldi berean erabakitzen dute, jakin aldizkariaz kanpora ere batasun hau idazkerarena lehenbailen iritsi dedin, erabaki hoien birridazki edo kopiak atera eta euskal idazlei banatzea. Beraz, ez da akademia batek egin duen kodetze lana, morfologian, aditzean, sintaxian, arau batzuk ezartzea. Baina hori, oraindik egin gabe dagoenez, barruan hartu dituzten erabaki horiek zabaldu egingo dituzte. Beste horren beste egiten dute 74an Baionako biltzarreko erabakiekin. Eta hori oso ondo dago adierazia Euskara Batuaren 50. urte urrena dela eta jakinek ateratako alean, Lorea Agirrek esaten du hizkuntza arauen bete arazle izan dela jakin, Baionan euskal idazkaritza sortu eta bilerak egiten hasi zirenean, euskara batua lantzeari jakin zioten, Joseba Intxausti bidali zuten ara, eta hor hartzen ditu jakinek txillardegik aurkeztu hizkuntza arau bateratuak beretzat. Eta horrela, adierazi zuen jakinek, 18. zenbakian 75ko urtarrilean. Jakinen nahi duenak idatz dezake, edozein euskalkit estilorekin, baina euskal idazkaritzak esana jakinek bete egingo du. Eta jakinera etorriko diren artikuluak arau hoietara lotuko dira. Eta Lorea Agirrek esaten duen bezala, jakin izan zen aldizkari lehenengo eta bakarra euskara batua praktikan jartzen. Editorialaren ondotik, Baionako biltzarraren hizkuntza erabakien divulgazio egin zen, H deklinazioa eta aditza, Batasunaren kutxan artikulua idatzi zuen anaitasunan Jose Azurmendik, kunplimenturik bat ere gabe esan da, izugarrizko lan txalogarria jasotzen da liburu honetan.
euskeraren etorkizunerako jadanik nahita ez gogoan eduki beharko dena. Aldez aurretik eta itxuki joera horretako edozein lan ukatzera erabakita dagoenak bakarrik arbuiatuko du axolagabeki. Eta honen guztiaren aurretik ere, 1949an Euskaltzaindiak garbizale, mordollozale, purismoaren eztabaida bete-betean idatzi zuen, argitaratu zuen agiria, Euskaltzaindiaren agiria euskal hitzei buruz hori ere jakinek zabaldu zuen. Eta jakin aipatzen ari naiz honetan guztian. Eta Jose Azurmendik honetan zer zioen. Jose Azurmendik argi asko esaten du, bera hasieran atxearen kontra zegola etzula bat ere garbi ikusten. Baina ikusi zuenean, Baionan horren alde egiten zela eta batasunerako behar zela, egiten duen galdera bakarra da, nundik ikas daiteke, ze letrak duen, enbarkatu ze hitzek duen atxe eta zeinek ez. Esaten du, askoeren erantzun didate, askoeren hiztegian begiratzeko. Eta askoeren hiztegiak ez dit balio, atxe letrari buruz galdezka, hori da, hor daukazue, jakinen 75ean idazten duena. Askoeren hiztegiak ez du balio, askoek behin esaten du, baina behingoan behin bat atxerik gabe. Hala, ekarri arren, ala baina esaten du. Orduan, baten batek esan behar dio, atxe nun jarri behar dan eta nun ez. Zergatik atxe erabili? Arrazoi bakarra ematen du, batasunarena. Preminazkoa omen dugu batasuna eta hori gabe ez omengoa zinora, aurrera. Beraz, alderdi horretatik, eztabaidatuko dituzte, hartuko dituzte akordioak jakinen barruan idazteko, baina beste batzuk hartutako erabakiak ere inolako zalantzarik gabe aplikatuko dituzte. Eta implementazioan badago beste kontu bat, euskara arlo guztietara edatzea, eta euskara arlo guztietara edatze horretan argi dauka danen beharra dagoela. Badu artikulu bat egiaren orduan, euskara ez da problema, argian 1980an argitaratua, pentsa batasunetik urte batzuk pasata, baina hain zuzen ere Jaurlaritza sortzen den urtean. Eta Etxenike eta Labaien eztabaida betean ari direnean euskara edatu behar dela, hezkuntzan sartu behar dela, ze euskara eredu eraman behar dan, 82an onartu zen euskararen batasunerako legea, eta horren arira, Jose Azurmendik idatzi zuen, alferrik izango dira gobernuaren asmo onak edo kontseilari batzuen borondate eta delibero pertsonalak. Etxenik eta Labaien ez dira euskal gobernua. Gobernua ez da euskal politika guztia. Eta euskal politikak gobernuaren eta oposizioaren eta alderdi guztien artean ez ezik, elizaren, udaletxeen, auzo elkarteen, informazio bideen, eta hemen gabiltzan guztion jarduera guztiez osatzen den euskal politikak, euskararen arloan orientazio firme bat hartzen ez badu, berak itoko duela euskara pertsegizioak baino gehiago. Optimista izateko arrazoi gehiegirik ez dago. Orain arte bezala jarraitu behar, pesimista aktibo. Eskerrak pesimista aktibo jarraitzen duen, eta beste hainbatek ere horretan jarraitzen duen. Eta azken fasean, elaborazioan, elaborazioan zer esan dizuet, elaborazioa baldin bada hartutako arauak abia puntu hartu eta hortik aurrera etengabe hizkuntza bat prestatzea, eguneratzea, arlo guztietarako beharrei erantzun dezaien, nik uste dut jakinek bildu dituen, digitalizatu eta bildu dituen 685 liburu eta artikulu horiek beraiek dirala nahikoa adierazgarri zer eman duen Jose Azurmendik euskararen elaborazioari dagokionez. Mereziko luke tesi bat egiteak inor animatzen baldin bada erdi filosofia, erdi hizkuntzalaritza mundu horretan, ze motatako ekarpena dagoen, ze terminologia dagoen, garbizale, mordollozale, eztabaida horretan, batez ere hasierako lanetan, gero aurrerako goetan eman dezagun errezagoa dela marko orokorrago bat edo aurkitzea. Baten bat animatzen baldin bada. Baina horretaz aparte,
lehen aipatu dizuedan hizkuntza ereduaren eztabaida jakinlariaren bilerak zer horretan, artikulu horretan ere, Josek esaten du, norberak zer erabakitzen dute. Bueno, euskeraz idatzi behar da, alegina egiten dute bilera hoietan erabaki batzuk urgentziazkoak edo hartu dituzte, baina horretaz aparte erabaki zuten norberak idazten dituen lanetan erabilitako kulturritzak bildu eta artikuluekin batera bialtzea. Gero hitz horiek guztiak bildu eta kulturriztegi bezala argitaratzeko jakinen. Gero hori guztia useira pasatu zen jakina. Era honetan urte batzuen buruan terminologia teknikoa landuta edukitzea espero da teologia eta filosofiako disiplina ezberdinetan. Beraz, hor ere badago jakiniz egokion arlotan ekarpen ederra. Elaborazioari dagokionez, bada nahi baldin baduzue halako gogo eta orokor bat terminologiaren inguruan ere aipamen txiki bat besterik ez dut egingo, bai hizkuntza ereduen eztabaida horretan eta bai zer dugu Orixeren kontraliburuan, gogorik baldin baduzue eta garai hartan bete-betean tokatu zitzaien Orixe zan aurreko belaunaldiaren ikurra oraindik ere bizirik zegoena, erbestetik etorria jakinen kolaboratzen zuena, Jose Azurmendik esaten du eta jakinlariok aholku eske joaten gintzaizkion eta hitz zerrendak bidaltzen genizkion, hau nola esan liteke, ikusi zuten arte hortik ez zutela eredurik hartuko eta ez laguntza hundirik izango, eta orduan hasi ziren poliki aldentzen, baina horretan interesi baldin baduzue benetan gomendagarria da zer dugu Orixeren kontra eta gomendagarria da jakineko 2007ko artikulu hori ere. Eta elaborazioan hizkuntza ereduez ari denean eta terminologiaz ari denean, Jose Azurmendik esaten du Orixeren ereduak arazo handiak ditu filosofia modernoaz aritzeko. Oso nabarmenak arazoak arlo tekniko-zientifikoan eta egungo zibilizazio goraberetan porrot egin zuen. Azken finean, esentzia eta existentzia nola esaten den baino problema larriagoa baita, semaforo eta pelikula nola esan, hau da, euskera nola eguneratu 20. mendeko beharretara. Hori ez du San Agustinek esan, eta Orixerena eta garai belaunaldiaretakoa zan latinari begiratu, idazle grekoei begiratu, baserri giroari begiratu. Gainera, goiko hitzaientzat euskarazko egokirik baldin badugu, zabalkundea hitzaien beharrik duten gutxi batzuen artean bakarrik egin behar da, besteon zabalkundea ordea herri guztian. Eta hor ikusten zuen benetako arazoa eta hor huts egin zien Orixek etzeukalako zerremanik. Nola nahi ere, jauenen eskema, hizkuntza baten estandarizazio horretan, estandarizazio bidean, ematen diran pauso edo urrats hoien ondoan, bada beste eskema bat soziolinguistikan oinarrizkoa da dana, Cooperren hizkuntza plangintzaren atalak edo osagaiak aipatzen dituena. Eta oso ezaguna da korpus plangintza, estatus plangintza eta hizkuntza jabekuntzaren plangintza. Zergatik aipatu dut, orain aipatuko ditudanak ez direlako nahita nahiez aldaera estandar bati dagozkionak. Askoz gauza zabalagoa da. Bada estatus plangintzari buruz euskarak leku guztietara iritsi nahi baldin badu eta edozertarako erabili nahi baldin badugu nolakoa behar du. Batetik, Jaurlaritza nahiko sortu berritan, plan orokor bat euskararentzat. Gero euskara bizi berritzeko plan nagusi izango zena edo izan zitekeena, handik 15 bat urtera, hori erreibindikatzen du. Nola baloratzen diren literatura, hori eskatzen die agintean daudenei eta dirua manejatzen dutenei horrela esaten du gainera. Nola baloratzen diren literatura, kreazioa, testugintza, aurrentzako ipuingintza, nola subentzionatzen diren. Ze irten bide ematen zaion normalizazioaren arazoari, euskalkiei urte haietan oraindik bizkaieraren auzia bizi-bizirik zegoen. Bizkaieraz irakatsei nahi zuten eskolak euskara batua aplikatu nahi ez zutenak.
batez ere hegoaldean, Euskaltzaindiari zein zeregin emango zaion. Egia da, estatutuan esaten zen, zera hizkuntza kontutan, aholku emaile ofiziala izango dela, baina leku protagonismo handia emango zaio, edo, bueno, hor utziko dugu. Eta amaitzen du esanaz, estatutua eta bar badauzkagu, baina ez daukagu Euskararen proiektu nazional bat. Eta horrelako kexuak nolabait, behin eta berriz azaltzen dira 81 gobernuaren egitasmoan, ikastolen estatutua, Euskararen legea agintzen zirela, ez zirela egin, Euskararen legea etorri zen 82an, behar bada urgentzia hori pentsatzea, badaukagu autonomia estatutua, badaukagu gobernu bat, eta orain Euskarak behar du lehentasuna, eta Euskal Gaiek behar dute lehentasuna. Estatus plangintza horretan, hizkuntza ereduaren eztabaidan garbizaleak eta mordollozaleak. Eta berak esaten du, ageri denez jakinlariak de facto garbizaleak dira. Eta haien artean eztabaida ez da garbi ala mordollo, baizik garbi edo total garbi. Eta zeharo garbik ematen du saio batean balio lezakela, baina ez irakurleak erakarri nahi badira. Eta hau aipatu dut, gero aipatuko ditudan novela sinpleak eta euskara eneko kerdaraz irakurtzen du, eta euskaltzaleen batzarrea arantzazun hoien arira. Jakinek hasieratik zeukan dilema hori, gai harinak errezak tratatu irakurlea erakartzeko, eta beraz ezin zuen oso euskara garbia, garai hartan garbi edo purista zerak zeukan horrekin, edo euskarak jantzitasuna behar duenez, jakintza gaiak landu, naiz horretarako hizkuntza landua eta taxutua egon behar. Eta bi bideak enseiatu dira, euskara garbiarena behar diren neologismoak asmatuz, eta mordolloarena kultur lexikoa erdaratik mailegatuz. Hor, bide horretan ibili behar izan zuen jakinek. Hor gehiago kontatzen du ze eztabaida izan zen, baina interesatzen zait azpimarratzea novela sinpleak eta euskera eneko kerderaz irakurtzen dut euskaltzaleen batzarrea arantzazun 3 artikulu horietan Jose Azurmendik adierazten duen ikuspegi nire iritziz guztiz zuhurra, zentzuzkoa, errealista, eta herriarentzat benetan euskarak etorkizuna izatea eta euskara hizkuntza nazionala izatea nahi duen pertsona batena. Novela sinpleak eta euskararen artikulu honen abiapuntua garai hartan bi novelak izan zuten unbait arrakasta handia, Txein Potok eta Josef Joforenak. Eta nik ez ditut ezagutzen, baina esaten duenagatik ez ziren oso literatura kalitate handikoak, baina esaten du horrelako novela kalitate handikoak ez dituztela irakurle asko izaten. Irakurleak gehienetan edo nekatuta dagoelako ohiturarik ez daukalako 1000 arrazoirengatik nahiago izaten ditula novela irakurterrezak, arinak, eta bere ustez, liburu hoien, bestseller hoien teknika estudiatu eta ikasi beharrean gaude. Zergatik, ez alda nahiko problema soldadutzara joan eta sekula libururik irakurtzen ez zuen mutilak euskaldun hutsa eta langilea bera enpatxartu arte Estefania Lafuente irakurtzea asper ordu luzeetan. Estefania Lafuente irakurtzeko baino gehiago eskua luzatu ezin duenak ere, edo nahi ez duenak, izan dezala zerbait bere eskumenean euskaraz. Ala gauza horiek obedira erderaz euskaraz baino. Horixek bere garaian Santa Cruz apaiza egin zigun, baina guk Tostoiak bakarrik egiten ditugu. Eta 3. arrazoia ematen duena, literatura honik izateko ere, beharrezko iruditzen zait halako obra ugari izatea, hau da, ez hain maila aparteko lanak izatea. Hurrengoan, eneko kerdaraz irakurtzen du, zergatik euskerazko irakurgaiek ez omen diote ezer esaten. TVOtatik datorren ume irakurleari izan ere, lehenengoan akzioa bakarrik interesatze zaio. Gaztetu ala berriz, geroz eta gehiago, irudimena beteko dion mundu literarioa bilatzen du. Deskribapenek eta ematen diote hori. Literarioki ez dute asko balioko,
baina irudimenaren eske bati erantzuten diote. Eta hori da, gazteek behar duten literatura hori eman behar zaie. Eta Euskaltzaleen Batzarrea Arantzazun, Julene Azpeitiak, ara bidalitako lan bat, eta beste batek irakurri zuen lan bat, antza denez, Julene Azpeitiak eskatzen zuen irratian euskal abesti jatorrak eta musikaldetik abesti onak jarri zitzatela eta horiek entzun zitezela. Eta horixe kontra dago. Ez musika euskal kantak irratian jartzearen kontra, baina bai, han nun baita esaten nahi doa, aipatzen ziren abesti mota hoien kontra. Bach, Debussy, Stravinsky, musika ederra da zalantzari gabe, baina jende gutxik dedikatzen du horrelako musika. Aldiz, Guardiola, duo dinamiko, Johnny Halliday, ez dira dedikatzen beren kalidade apartekoaren gatik, musika jatorraren gatik, zergatik bada ez dit inporta. Hemen euskararen laguntzaz ari garela gauzak diren bezala hartu behar ditugu. Gure jendea nora joan, ara joan beharko du euskerak, ez aldrebes. Bestela klub, txalet eta olakoei izenak emateko bestetarako ez digu balioko. Eta aipatzen du bere lagun batek nola esan zion Domenico Moduñoren Bolare, ez dakiz zenbat herritan, bakoitzeko hizkuntzan entzun zuela, eta guk ere beste horren beste egin beharko genuke. Hartu, kanpoan oso ezagunak diren eta jendeak entzuten dituenak, eta euskarara moldatu. Eta bi gogoeta amaitzeko. Esan dizuet, zer dugu horixeren kontra, alde ere bai, baina bereziki, zer pentsa bere garaian irakurrita atzenduak nituen eta zer pentsa handia eman dit berriz zer dugu horixeren kontraliburua irakurtzeak. Beste 11 gauzaren artean, hasiera xamarrean idazten duen zerbait. Askotan esan da gure azaldiagatik, belaunaldiagatik, belaunaldi galdua dela, belaunaldi errea. Hori 76an idatzi zuen, nik ez dakit gaur gauzak horrela ikusiko lituzken. Oker ezpanago Ricardo Arregi zenaren esaldiak ditugu. Ni neu ere sinistuta nago alaxe garela. Gure zeregina lurra lantzea eta hasi berria ereitea da. Ondorengo altxumak sendo hasi eta fruitu uberik eman aldezan. Edo goiko irudiaz baliatzeko zubi egitea, gure aurrekoen eta ondokoen artean. Ez dadila horixe gal gure zabarkeriaz. Eta liburu horretan, egiten dizkion kritikak egin arren, gauza guztien gainetik defenditzen du horixek bere garaian eta inguruaretan egindako alegina, lehen aipatu dugu Santa Cruz Apaiza, Euskaldunak, herri hizkuntza gutxituek beren poema epikoa behar zutela uste zan garaian, Euskaldunak idazten du disiplinaz hori eskatu diotelako, Jainkoaren bila, San Agustinen aitorkizunak, gero eredu horrek ez du balio 60an, baina esaten du horregatik guk ezin dugu horixe zapuztu. Eta horregatik erreibindikatzen du zubi egitea gure aurrekoen eta ondokoen artean. Ez dadila horixe gal gure zabarkeriaz. Lotsagarri genuke bihar edo etzi horixe berraurkitu beharrik egongo balitz. Honetaz nahiago dut gaur, nola ikusten dugun ez errez esatea. Euskaldunguak irauten badu, gure belaunaldiak ez du ondorio handirik utziko. Izan ere, etxe bat egiterakoan, lehenik oinarri sendoak jarri behar dira. Etxea jasotakoan hauetaz ez da inor gogoratzen. Uste dut hemen gaudenok ez dugula gogoeta hau konpartituko. Belaunaldi horrek zer utzi digun eta oraindik ere zer uzten digun beste modu batera baloratzen dugula, besteak beste oinarri sendoak jarri behar dira eta oinarri sendoak jartzen espaldin badira, gero badakigu zer gertatzen den, eta oinarri sendoak jartzen direnean, gero ekaitza eta erauntzia datorrenean etxeak zutik irauten badu ere gogoratzen zera zergatik irauten duen, edo batzuk behintzat gogoratzen dira. Baina bere burua nun kokatzen duen, eta horixeren erreibindikatze hori. Eta azken gogoeta bat, Euskara ataka estu batean
herria 2000an, 1982an idatzi zuen artikulua. Hor jarri dudana baino luzexeagoa da, aipua eta osorik irakurriko dut. Aspaldian ez bezalako giro txarra dago berriz ere euskal kulturan. AEKaren eta gobernuaren arazoa, euskal prentsaren subentzioena, useirena, 82ko Mitxelenaren artikulua horretaz ere 3-4 artikulu idatzi zituen Jose Azurmendik. Bata da zer gertatzen zaio Mitxelenari. Useirena, euskara batuarena eta euskalkiarena, bizkaierarena bereziki lehen ikusi dugun ze eredu behar den hezkuntzan, euskaltzaindiarena bide batez, jaurlaritzaren aholku batzordearena eta izendatu diren batzordekarien orekarena, euskararen normalizazio legearena parlamentuan, orduantxe eztabaida bete-betean alderdi politikoen artean, abe eta lau poliziena, lau polizia ikusi zituztenean edo deskubritu zutenean matrikulatuta zeudela abeko euskaltegietan eta hortik sortu zen zalaparta eskandalua besterik ez. Oroar ez dirudi gobernuak eta gobernuaren hizkuntza politikak orain artean kulturako jendeari gustu handirik eman dionik. Batez ere 2 urte honetan ez du kolaborantza girorik sortu euskal kulturako jendearen artean. Nire ustez, euskararen politika orok eta edozeinek abia puntu obligatu bat dauka, euskaltzaleen elkartasun ahalik eta handiena. Ez dago euskara eta euskal kultura aurrera ateratzerik PNV-ren kontra, orduan PNV-ren kontra zan gaur, eman dezagun gobernu baten gehiengoa osatzen duten alderdien kontra, jarri nahi duzuen izena, edo Eusko Jaurlaritzaren kontra. Gehienez ere erresistentzian jarraitu ahal izango da, ez berkonkista bat egin. Eta berdin nik uste berkonkistarik abiatzerik ez dago de facto, dauzkagun indar euskaltzaleak organizatu eta elkartuz, plan orokor batean integratuz ezpada. Hor huts egin da. Ez da lortu gobernuaren eta euskaltzaleen arteko elkarlan girorik, konfiantzarik. Alderantziz, euskararen arazoa modu berri batean politizatu eginda. Zaila ikusten da ideologien gainetiko talde guztien elkarlanik euskararen alde. Hasiera berri bat izan behar zuena, historia zahar batean geratu da. Sekulako aukera eder bat berriz ere alferrik galduta. Nik espero dut gaur, oindela iazko euskaraldiaren esperientziaren ondoren, datorren urteko esperientziaren ondoren, topagunea eta jaurlaritza eta euskara batzordeak eta erakundeak udaletan, diputaziotan, eskuz esku lanean ikusi ondoren, Kike Amonarrizek behin eta berriz esaten duena entzun ondoren, gaur sortudan dugun giro hori euskara oraindik ere neurri batean dagoen bidegurutze horretan behar duen bidea ardezan esperantza ematen duen elkarlan hori ikusita, gaur gauzak beste modu batera ikusiko dituela Josek. Eta honekin bukatzen dut. Eskerrik asko.